urterdi guztio imal ostetik, Gernikan gaituzue gaur, aspaliko partez, iru aste joan zaizkigu dagoeneko, eta hemen da, azken jarrunaldia Eurokapeko ligaskaren azken jarrunaldian, dena erabakita dago multzonetan, Efe multzonetan, iaz, etzen beste horren beste gertatu, ze partide irabazi beharrean izan ziren orduan Gernikarra, baina aurten dena lana ondo eginda, Lointe Gernikak esan dezagun, denboraldiko lehendabiziko bi helburuak beteta iritsi dela gaurko partida honetara. Eta zer lortu durain arte? Babatetik, asteburuan, bermatu zuen Erreginaren koparako plaza, garaiz beraz, eta era berean Eurokapeko urrengo kanporaketan egoteare, horrein dela bi aste, edo bezan da aurreko astean, Giorren kantxan irabazi eta gero, bermatu zuten Mario Lopezen neske. Atzo euskararen eguna izan zen eta hemen hori gogora ekarri nahi izan dute Gernikako neskek, euskaraldia gogora ekarrita partidaren atarian, ikusten ari zareten irudia da hau. Eta era berean atzen aldian egongo da horren inguruan edo beste ekintza baten inguruan, ba izango da ze esana eta hori gerora eskainiko dugu. Aitor Uriondo, arrastion. Arrastion, Xavier da ikusen zule guztio. Bueno, egia san, gaurko aurkariak ez dauka aurrekoen maila, ez eta izena ere, Avenida hemen egin beharreko egin zuen, Giorrek ustekabe eman zuen iazko taldearekin alderatuta, baina Portugalgo emakumezkoen saskibaloiak ematen du eman beharrekoa, ez? Bai, ala da, egia da urtea dara mazkitela, Europa mailan, lehiaketa hori ere jolasten, baina ikusita emaitzak nola eman dien Gernikak oain arte erakutsi du maila eta portu talde honek erakutsi du nagine bai, ba, egia da, bien arteko aldea, nabarmena dela, beti esaten du modun errespetuz hartu harreko norgehiagoka, baina egia da, aurrez ikusitakoakin Gernikak askoztez maila altuagoa duela. Konturatuko zineten honezkero, bai talde baten ze besteen zerrendak ikusita badagola horre hankamotz aurkaria, alegia Coimbako Olibaiz Portugaldarra etorri da gaurona, orain arteko bost partida jokatu guztiak galdu ditu eta nabarmen gainera, izango dugu ze diferentzia gondien aurreko partidatan gaur ere galtzeko boleto guztia dauzka eta horren bila gainera izango da Lointe Gernika alik eta puntu kopuru handiena sartu, aldea handiena izan dadin, beti ere, bihar arte ezpaitu jakingo, gurutzak eta noren aurka egin barko duen, baina beti ere, bakontutan hartu barko da gaurko emaitza, hartu eta sartutako puntuen batez besteko horrekin osatuko bai da, Gernikarren posizioa, eta helburua zein da, amaseilen eta bukatzea, urrengo kanporaketan, Juan Etorriko kanporaketa horretan, bueltako partida hemen jokatu dadin. Bien bitartean ikusi duzu da honeko bukatuta dela beste norgila okarratxaleko sigetan hasi da Hungarian eta horre garaie, ba beti bezala perfumeria zabenida, talde handia dutelako Salamankakoek, euren lana bete dute Gaztelarrek, multzoko lehen postuan bukatu, aurreko urtetan Gironarekin gertatu zaion bezala Gernikari, eta hemen ikusten ari zareten joklarian arrado bizda, berez Olibaize taldeko izarra, ez dago besterik, ze bigarren serbiarra ez da etorri, min hartuta edo, behatzi joklarirekin etorri baita Gonzalbez entrenatzailea, gaur ona malostera, eta Radovitzek arazuak dauzka ezkerreko belaunean, beraz, bate daki hau nola bukatu daiteken, ze egia san, izarra galtzen duen talde batek, hainbeste importantzen duen joklaria izan da, eta Gernika nola ari den azken boladan, geroz eta aziago eta hobeto jokatzen ari dira Lopezena, ba, agian gaurkoa entrenamendu baino ez da gizte izango dan. Zuk esan bezu modun, Xavier, beraien izarra, erreferente eta zentimetro aldetik ere jokalari garaiena. Beroketan ikusten ari gehazten olako aldea dagoen, garai eta zentimetroietan ere Gernika taldearekiko, eta zuk esan bezu, Gernika, Lointe Gernikak, bere bi helburu nagusiak lortuak, bai estatu mailako liga hortan lortutako emaitzek opari politat, helburu horri erantzuteko gai izan dira, eta Europan berriro ere 16 hoien artean sartze horrek azkenengo hilabetetan esan dugun horri erantzuten dio. Lointe Gernikak urtetik urtera aurrera pausoak ematen, estrukturaldetik ere hobekuntza nabarmenekin eta bide honetik. Bueno, ez dugu aipatu, baina gaur Wojcia kanpoan utzi du Mario Lopezek eta Rountree lehen aldiz aurtengo denboraldian jokatu ahalko du Europako lehiaketako partida honetan. Hor beste entrenatzailea Mario Gonzalbez,
Olibaizeko entrenatzailea da duela 3-4 urtez geroztik. Eta postekoan Gabi Ozeten, Aiara Diez, Blake Dietrich, Margaret Rountree eta Nicky Milic. Hori da etxekoen postekoa eta Portugalgoena Ana Carolina Rodriguez, Yelis González, Barbosa Alfonso, Marci González eta Ana Radovic Serbiarra. Azerritar bakarra, naiz eta alta delde honetan, Kuban eta Venezuelan jaiotako bi emakume jokatzen ari diren, baina biak ala biak portugaldarrak. Aita bostekoak ikusita argi geratzen da Marioren helburua zein den entre Gernikako entrenatzen egurra ematen hasi. Egurra ematen hasi eta baita ere sari batzuk ere bai. Errotazioetan minutu gutxiago eduki dituzten jokalean. Aiara Diebera, Ron Rivera posteko nagusian eta badakite gaurko partida hortako ere balio izan dezakela eta errotazio hoietan jokalaria dosifikatzen eta urrengo erronkei begira ere pentsatzen. Ba, Radovicen arazoa nabarmena dira, ze berotzarik eta egiten ari zela, behin eta berriz ikusi dugu nola serbiarrak eskua belaunera eraman duen, ezkerreko belaun horretara, eta horari da zainketa berezi batekin. Dena den, aipatu duzu ligan, ligako kontua, eta egia esan, ligan, auskalo aurten, ze Girona aurretik dago sailkapenean, dagoen bakarra, eta gero Perfumerias eta Lointe Gernika hau desailkapenaren bigarren postuan berdinduta, beti ere gogoan izan, guk hemendikan azkeneko ze alde egin genuenean, Gironako partio ere jokatu gabe zegoen, eta Girona ze ondo jokatu zuen Mario Lopezen taldeak, irabazteraino. Eta zuk esan ez du, azkenengo demoralditan, azkenengo hamarkadan esan genezake, Perfumerias Avenida bera beti goialde hortan ikusio, Girona ere urte askotan bertan. Eta aurten, esan genezake, naiz eta aurrekontu handiak izan, naiz eta paper gainean plantilla oso eta roster oso onak izan, Gernikak erakutsi du garaipena lortu dezakela bien aurka, eta ea zer gertatzen den, eta zenolako garapena duten hiru taldeek urrengo hilabetetan. Egia esan, Portugalgo taldean ez da gorrela erreparatu berreko joklaririk Radovicek enduta, eta Radovicek jarraitzen du, denak bere zain gaude, izan ere Radovicek jarraitzen du horre eseri eta lurrean, eta hartara ez da bostekoan aterako. Arazoa larria du, nonbait, ez da egitemen etorri zaion, eo zer. Hortxe duzu irudia, belaunean ezen lehen, eta bo, basi ala, gira, nola hasi dugu. Lau segututan, hau da, denboraliko, saskiraketarik azkarrena Blake Dietrike. Ai, jokaldi honek erakusten digu, bueno, fisikoki ere, bienen bitalden artean, dagoen alde nabarmen hori, eta ikusi beharko dugu. Zeba minutu aguantatu dezaken, talde portugarrak, Lointe Gernikak, kantxa gaina jarri dezaken errin hori. Taula azpian indarrik ez dauka Portugalgo aurkariak. Talentu aldetik ez esanik ez Lointe Gernikak gehiago da. Eta ikusi beharko dugu hor baloia mune batean jasu de Margaret Rountree zego goarekin jokatuko duen gar. Oso errez, asidun orgeiagoka eta lana Lointe Gernikak. Bai, lau segundu eta lehenengo saskiratzea eta orain errez baino errezago jaurti duena Aiara Diez izan da. Bai, eta transizioa, mugimendu oso oinarrizko mugimendua, baino benetan talde lana bultzatu, hau da, barne aldean Ron Riverak baloi hartu eta bertatik bin baloi aterata mugimendu azkarran bitarte Aiararen iruko jortik eta lortu. González da, Radovicekin batera, talde honetako jazaindu barreko beste emakumea, baina hortikan gora ezer gutxi. Eta lehendabiziko puntua Gonzalvezek berak eman dizkio Olibaizi. Bost eta bi markagailuan, Ozete, Dietriki. Barrutik indar gehiago dauka Lointege, baloia nolanahi ere kanpotik ari dira. Gernikarrak batera eta bestera eramaten eta bukatu ezin hobeto. Oso ondo, berriro ere lehen esan duguna, baloia sentzuz mugituz eta baloia batez ere abiadura hortan badakigu azkenengo astetan Lointekek sistemetan ere hobekuntza nabarmena erakutsi digula partidu guztietan eta gaurkoan ere intentzio argiakin irten dira kantxa gain. Markesek kale egin du, ezkerrean da Dietrik, oraindik ez dugu barrura paserik, hori da lehenengoa, eta horre aldea osoa zeukan, Milicek, lehendabiziko bi puntuak Patrikan sartzeko. Oso erresari da erasoan, zesanik ez defentsan, nekez iristen dira portugaldarrak 60 puntura eta Gernikak 55 baino ez ditu baimentzen. Bai, eta markagailuan bertan ikusten dugu 10 puntu, 2 minututan 10 puntu lortu dituzte oso modu errexean
porcentai altuak lortuz eta batez ere, ba bueno, parean duten erantzun fisikoa orain arte beintzat oso aula eta hola agertzen dien bitartean, jokaldi erresak, mugimendu erresak eta saskiratze erresak ikusiko ditu. Entrenatzaileentzako ez, baina bai epaientzako pagotxa da gaurko partida. Lana hundirik ez du beharko. Ez dute beharko, esan dio. Claro, ikusi beharko du epaileek ere nola dramaten eta nola kudatzen duten nolako partida bat. Ez da erresa izaten askotan nolako egoeran, orain zonakako defentsan ikusten dugu kanpoko taldea, baina ikusten da jaurtiketen aurrean ere zen olako abantaila. Pasea, etzen ona, aia da diezek orain barkamen eskatu dio Blake Dietriki. Dietrik hasi da pixkanaka bere onera etortzen azkeneko bi aste hauetan, eta hori behandu baino lehen gerratu hartzen. Maia hundia duelako Bostongoak. Hor sartzea momentuz ia galera zita dute portugaldarrek, faltan olan ari ere Gabi Uzetek egin dio Rodriguezi. Eta Radovicena, ba ez da egin, ze aukien eserita dago, txandala goiko partea bintzate ipinita, eta bederatzi joklarirekin baino ez da etorri, Gernikara, Olibaiz. Mario López lehen ere beroketan ikusio bere jokalarekin itzeiten ere, berak nahi duna argita garbi eratzen da, rima altuko partidua nahi du, transizio azkarrak, defentsa, eta hori kantza gainean erakusten badute bintzat, asan dagoa, abantai apia. Dietrik ikutu azken finean baloi hori, Martins zekin leian ari zela, eta golpea jaso du portugaldarrak. Gaztea, 19 urte baino ez. Kapoti behin eta berriz, baina portzentaiak etxean bai izaten ditu. Gernikaren tankeragoak ez, baina etxetik kanpora ezer gutxi. Eta horren isla da orain arte gertatzen ari dena. Bai, eta jokalde honetan ere baloia nik esango nuke lointeken aldekoa izan bartela, baina... Eta rutsa, eh? Bai, rutsa, eta... Hala ere, Gonzalezek ez du bukatu, Dietri kontrarazoan dator, taulan lagundu nahi zuen, laguntzatzetik Milicek... Eta baloia etxekoen aldera. Alen esaten un epaien lana ere jarraitu barrekoa izango dela. Olako partidetan askotan erlakazio puntu hortan ere erori daitezke eta falten aldetik. Bueno, este talde horri eman diezaioketen abantai minimo horri ere erantzun barko dio lantik. Hor nabuzi behar du izan Milicek eta hor nerakuz leba. Jokali hau zen, baina... Ez lehenengoan, ez da bigarren ere. Kontrarazoan ari da orain Rodriguez. Falta egin dio Rauntrik. Zango trabatuta. Eta ilusio aldetik bintzate horren faltarik ez dute izango portugaldarrek. Euren ligan hirugarren postuan zailkatuta daude, baina karo, esan dugunez, hango saskibaloiaren maila, zango trabatu, baina kanpoan zango trabatuta zegoen. Bai, eta berentzak jokalari bezala ere aukera polita izaten da, olako partietan ere, norrega horretan, beraien, ba, bueno, behintzat talde bezala, indar gehiegi ez baldin autera guzten ere, bakarka ere, beraien, kredentzia loiek ere aurkeztu izazkete, ba, urrengo demoralitan ere, fitxaketak, eta bezalakoak lortzen. Bitik bat, oraingoz, nahiera diezek, etzegoen egoera txarrean, eta falta, Mazionite sartu berriarena. Eta biziko bimintutan amar puntu eta geroztik hor geratu da, kateatu eta Gernika. Bai, jokaldi pare bat erresak izan dituzte eta lehen esan egun hortan ere kontakture matere egon ondoren ez dituzte saskiratzen lortu, baina batez ere atzekaldean da intensidadea sartu barreko jokuaren alde hori edo hau lortzeko haintxe ikusten ari gana, ez? Galdo zeite kontrarazkoan da. Hau bai, Dietri espezialista. Kontrarazoak epukatzen eta konturatuko zaren ez erdibitutako baloik eginak lointekeen aldera datoz, Txarrera etzen txarra, bukatzea falta izan du nola nahi ere Rodriguez-e, berriz ere kontrarazoan defentsako katu gabe, pasea txarra eta zuzena izan, Dietrikek Milici eman nahi ziona eta datorren bezala orait Rodriguez-ek lehen lortzerik izan ez duena gauzatu du, 12-6 markagailuan eta Xabier, oain arte Portugal
Portugaldar taldean Rodriguezek erakutsitakoa bizat jokanto latzai lan hortan bai. Jokalari dinamikoa, jaurtiketetan ere lau metro daldi bertan duzeo pivoten arteko joku hori benetan bikaina, baina Rodriguezek erakutsitakoa bizat, oain arte beraien taldean jokalari benetan onena edo erreferente oberena edo bera ba, izan daiteke. Ditudan datuen arabera, ia zeru Uruguaiko ligan jokatzen eman zuen bolada bat. Erresa zirudina ez da gauzatu. Edo esan da ditik ez du bukatu. Berriz ere atzera egin behar. Batxadaz. Ari dira Portugaldarrak Osalbez. Jaortik eta kanpotik Da Costa Marquesek ez. Eta hemen defentsa gutxi dago, eh? Batetik bestera gabiltza. Hor Milicek gorputza erabilita. Ba, kosta zaio. Eta ala ere falta eskeari zen. Izan zitekeen. Kontakturen batetan desoreka hori bai. Lau aldaketa. Lau aldaketa. Lau aldaketa egin ditu orentxe bertan Mario Lopezek aldi berean. Hau zergatik? Bueno, tenkatu nahian. Bueno, ni uste berak erritmo hori mantendu nahi dula, naiz eta saskiratzea fallatu eta bueno, intensitate hori lortu nahi du. Arbitroekin epaiekin ere oraintxe ikusten dugu berriketan. Era badaki olako partidetan zen gertaiteke. Intensitate aldetik, konzentrazio aldetik, pixka maila jetxezio. Ba bueno, beti trabatu egin daitezke olako norgehiagokak eta taberak lehenengo minututatik ja partidua markagailua meintzat apurtu nahi du eta hortako behar da aldaketa. Bueno, keinu bat egin du Belena Rojo lok atzera, baloia Molinarentzat zen. Batetik bestera denbora dago, ze ondo jokatuta. Ze ondo jokatuta, naiz eta lok bukatu bertzuen jokaldia amaitu ez duen. Gonzalvez lodu aurrean, pauso bat atzera jaurti eta hasierako bi puntuen ostean beste bi. Ai, eta be. Bai, ikusi behar ere defentsa aldaketa, presionatzen ikusi ditugu kantxa osoan, baino benetan ondo apurtuta alde batetik beste baloia eraman da. Zonagako defentsare jarriko zuelakoan jakitu zen Mario López, talde Portugaldarra esan nahi dut, hori txandakatzen ari da. Marquez ez da orain ausartu, Gonzalvez ieman, Gonzalvez taula azpian sartu, iese indio baloiak, izan ere, etorri da laguntzera itziar aristi puño, kontuz pasoiekin, presarik ez zokalako bilbotarrak. Hor konfunditu inda, irukalea kontrasotako irukalea gartzen fundia, baino baino oso prebizila ikusi inda, berak eman aiztun paso hori, eta nolabait, ez du presa euki behar, olako kontrasotan da, abantaia pixkat aurreago iritsi aiteke da. Joaneko partida, 94 puntuko aldea egon zen, han Coimbran. Eta jakina, hain nabarmen irebazten duzunean, eta bereziki perfumeriasek eman dien egurra, izugarri izan da, ze etxean 61 puntu bat irabazi zuten Salamankakoek eta han Portugalen 40 punturen bueltan. Esan nahi dut, 100 puntu batik aurkari bat irabaztea bi partidatan erakusten du, ez? Batzu non dauden eta besteak. Bai, bai. Bai, baina bestetik ere, ba bueno, gure kirolaren espektakulo bai. Kontra jun daitekeela iruditzen zait, ez? Iruditzen zait federazioak eta Europa mailan ba bueno, antolaketan ba erabakiak hartzen dituzten horiek ere, ba bueno, ondo da herrialde ezberdinetako taldeak ez da sartu behar direla, baina egia da holako alde nabarmena ematen denean. Ba, ez dula, ba, bueno, lehiak eta horren alde gehiegi esan. Arrojo, barra zapaltzen ari zen, bikoa. Granadakoaren laugarren puntua, biak kanpotik lortu ditu. Lehenengoa lau metrotik eta azken hau 6 metroko distantziatik. 6 edo pixatatzera gonez eta marra zapaltzen ari zen. Ba, erantzuna etorri da orain, eta hain zuzen ere... Da Silva Alvesek. Hemezortzi eta amaika utzi du markagailua. Olibaisekoen endabiziko irukua gauzatuta, errepikaldian ikusi duzuen moduan. Bai, eta xaber, esan behar Portugaldar taldea ez dela, bueno, bere maila ez dela behar bada Lointekek egunerokoan topatzen duen talde hoien maila, baino esan behar ere entrenatzailearen alde. Barrera ona, eh?
jarrera osona eta ondo, ondo entrenatutako taldea dela. Eta gehiago gehituko nuke, barkatu Aitor, baina gehiago gehituko nuke. Radovic izarra ez egotea, mese egiten ari zaio momentuz. Noraino iritsiko diren ikusi behar ze. Izarra ezko alimago, sorti osagarri baino ez daude hor jokatzeko, eh? Ba, ez dakit. Mesede edo ez ezkion egin, baino egia da oain arte ikusi egon proposamena kantxa gainean, ikusten da ba, talentu aldeti, ba, benetan ez dutela maia handiegirik, baino bai zonakako defentsa, bai kantxa osoan egin barreko presio hortan ere gauzak ondo egiten dituztela erakutsi dute oain arte. Errebotea bintzat, ematen ari zaio bigarren aukera bat, hirugarren bat ere bai, ia eraso guztietan Lointe Gernikari utxe egiten duenean jakina. Emezortzi eta maika jaurtik eta bitan pentsatu gabe egin du Elisek, Elis Gonzalezek. Horla baindu eta min hartzekotan egon daitziera Aristi Muño. Ala ere nola atera den, ze baloi utzi dion eskubia begiratuta Lori, asistentzia dotore. Ai, ederra, hori... Hor, baloia eskuratuta bien artean, hau da, rojo eta itziarren artean, eta falta jaso du bilotarrak, taula azpian. Aristi Muño, badakigu taldeari zer ematen dion, askotan abiadura hori, aurreratu egiten da pase, askotan ere aurreratu egiten da baloia berre eskuratu nahian, eta bera hortan eroso sentitzen denean katxa gainean, taldeari vertikaltasun handia ematen. Etxeko labela, Aitor? Euskal labela. Zorkizun ahondia Espainiako selezio gaztetan udara lortutakoa ia zortxe dago eta pixkanaka ez izten ari den emakumea da. Lau puntu jarraian oita bieta malau Txapela Arrojok, Rodríguezi, kontrara soñepeteko parada berriz, Arrojorekin jokatu du Itziarre, Itziarren gana, bestalean ikusi du bakarri Juana, Molina ez da usartu zeganean zetorren, lastima gero, falta badago, baina nahi dutenean, nahi erara jokatzeko gai dira Lointekekoak, eh? Bai, eta lehenengo minututan esan deguna, transizioietan baloia barruan sartzen dutenean oso mekanizatuta dituzte, kontrako aldetik egiten die baloi gabeko mugimendu guzti horiek, mozketa guzti horietan, eta Belen Arrojok lehen ere ikusi du, bi baten kontratik, gero tapoia jartzera eta transizioan bera iritsi da abantaiak. Eta badago beste detaile bat, horrelako jokaldia sortzen edo ikusten dituzten bakoitzean, aulkiko denak zutitzen dira, baina ez bakarri joklariak, ordezkoak. Laguntzaileak eta Mario Lopezen laguntzaile beste bi zintzoiek ere bai. Horrek esan nahi du, badagola hemen denon arteko lotura bat. Talde honek dinamika oso nadarama, kohesio handia nabarmentzen da, eta ez duk esan dagoa, aulkitxoan ikusten den jarrera hori, taldeak badaki aurten, talde polita, rosteron bat eta txukun bat sortu dutela, eta oain lan egitea tokatzela, berri dure. Baina lehenko izartu, igarrentzane garbiago ikusi du jaurtitzeko parada, talenda biziko irukoa gauzatuta, bizkanaka markagailua, espero genuen moduan, adira, laguneko martxan, motorra indarrean ipini du, Lointe Gernikak, eta ies egiten ari da pixkanaka. Mazionite, ez, Arrojoren karga hori ere ipatuko nuke, ze gogoarekin ari da errebotera jotzen erasoan. Bai, eta ointxe ikusi dugu, aldaketa horiekin, Mario Lopezek egin dituen aldaketa horiekin ere, partzial txukun bat gertatu dela markagailuan, eta esan dagoa, esan genezake markagailua apurka-apurka apurtzen ari dela, 27 puntu, eta oraindik lehenengo laurden amaitu gabe, dinamika hontan eta ritmo hontan, Lointeke uste bigarren laurdenean erre xapurtuko dula partida. Bai, joan daiteke normalean lortzen dituen zenbaki bietara, eta aurkeri ere 40 puntuan utzi, martxa hontan. Ze joera dauka, neurketan. 13 segundu geratzen dira lehenengo laurdena bukatzeko. Itziar Aristi Muño, Mario López eskatu dio, ea ze jokaldi egin behar den, antolak eta ala izan dadin. Bazionite, berriz ere atzera, baloia
No jaso, Molina, lau segundo, baten batek hartu beharko du ardura, lo zegoen hor, ondo jaso du pasea. Hola, ikusi duen gainera Itziarrek, garbi asko, eta ara, lehenen gola ordenaren bukaera, Lointe Gernikak, honekin, 29 puntu sartu ditu, eta eskerrak ze, 2-3 minutu izan dituen, punturik pilatu gabe, Bai, eta Itziarrek pase derra berriro ere, baino Lok erakutsi dituen eskuak hor ere bikainak. Ez dugu komentatu, baino ia da azkenengo astetan jokalari honen askuntza handia. Hasieratik erakutsi zigun atzekaldean mintzat defentsan erreferente handia izan daitekeela, eta ziurtasuna ematen duen horietako jokalari izan daitekeela, baino erasoan apurka-apurkaren bere protagonismo hori hartzen badoa. Sí. Vale, el coste alto. Vale, y ahora la subida, vuelta atrás de la valla. Ataca el espacio, no estés. Quédate aquí y ataque el espacio, ¿vale? No te metas debajo. Ba, momentu esan genezake plangintzaren barruan, gidoia betetzen ari dela Lointe Gernika, izan ere alegindu beharrean da, alik eta puntualde haundiarekin irabazten. Beti ere hori mesedegarri izango baitu, hain zuzen ere helburu betetzeko. Urrenko kanporaketan izango denez, bi aste barru hasiko den kanporaketa zuzen horretan, ez da gauza bera, lehenengo partidua etxean jokatu eta bigarrena kanpoan edo alderantziz gertatzea. Horretarako behar du 16 lehenetan sailkatu. Hartara behar ditu puntu alde hori behar du ze. Barem horrekin jokatzen du FIBAk, FIBAk antolatzen baitu lehiaketa hau. Eta hor ikusi duzue Play Dietrik denboraliko saskirak eta azkarrena gauzatzen. Lau segundu baino. Ez ditu behar izan Lointe Gernikako saskirak eta lan. Eta mugimendu horiek eta entrenatuak ere izaten dira. Saskirak eta horietan. Baino, pixka bueltatzen ez du esan dako hortara. Eta egia da momentu honetan matematikak egiteko momentua izaten dela. Eta zuk esan dezu moduan. Ez da inolaz ere berdina. Bigarren partida hori etxean jokatu, Gernikan jokatu, armaileak beteta ikustea eta herriarentzat eta kluarentzat ere izan daiteke hori, ba benetan polita izugarria eta gainera aukerak izan ditzasketela gainera kanporaketa hori gainditzeko. Pentsa, hirugarren urtea du eta urtetik urtera hobetzen ari da emaitzak eta sensazioa ere egona dira. Eta iazkoaren ikasgaia barneratuta daukat hemen Gernikan. Zaleek eta taldeak ere bai. Zan ere Galatasarayrekin neurtu behar izan zuten indarrak. Ze barem horretan azkenak izan ziren sartzen. Azkenak, 24. sartzen baita. Eta karo, 9. aurka jokatu behar izan zuten. Galatasaray. Urte bete lehenago txapelun izan dakoaren aurka. Eta hemen partidu zoragarria jokatuta gero hautza jozuten Mario Lopezenek eta eskure izan arren luzapena batira. Kanpoan geratu ziren, ba, saskirak eta bategatik. Baina badak eguzer den Turkiara jutia eta olako herrialdeta jutia, ba, labor. Ara, bigarrena. Bi segunduren faltan, Juana Molinaren bigarren irukoa. Olako kanporak eta jolasteko badakigu azkenean etxan jolaste horrek abantai minimo babintzat emate dizula eta naiz eta kanporak eta aurrera ez eraman ez lortu bintzat etxean jokatze horrek klubantzat, proiektuantzat aukera ederra. Denbora gortzen ari zaio Olibaizi behartuta egin du jaurtik eta erdi minez erdi minduta baina zutitu da jaurtik eta Barbosak egin du eta momentu batean Mario Lopezek lau joklari aldiberen aldatu dituenetik, hau da, Juana Molina, Arrojo, eta Itziar, Lorekin batera sartu dienetik, bre, atzean dagoen jarrera izugarri aldatu da, baina ez bakarrik atzean, pista osoan esango nuke, 32 puntu da honeko. Hore, paiak ez dira berein, ez hori izan behar nuen. Ez daukate barrera jo beharrik hemen, da, edo barre edo insta replay horietara. Zei iritzi daukazu, gizonezkoekin gertatzen ari dena insta replay famatuarekin. Asko moteltzen du partidua. Bueno, betiko eztabaida izatea, teknologiaren aplikaziori kirolea, ba, sentzu egin behar da, interpretatu egin behar da, ebai,
teknologian aldekoa naiz ni, bai kirolean da bai estarlo askotan, baino egia da epaien aldetik, kompetizioien aldetik ere interpretazio egoki bat imar dela. Eta batez ere saiestu berdena da, ba bueno, norgehiagoka hoien ritmoa geratze hori. Geratze. Ze partida jokatzen ari den Bizia Aritzen Muñoz. 6. Ez 4. Puntua, baina pare bat asistentzia, ez 4 guztira banatu ditu. Eta pare bat baloi eskuratu ere. Eta bigarren laurden hontan, Xavier, taktikoki ere planteamendu ezberdin bat ikusten ari gea Mario Lopezen aldetik. Blokeo guztietan aldaketak egiten dituzte jokalarien artean. Badakite Portugaldar taldea, ba bueno, azken finean jokalari nahiko bakoa diela da. Errabe! Aurrekoa hobetu egin du, eh? Aurreko pase hobetu egin du Itziarren. Eta berriro Lorekin jokatuta. Eta Lok eskertu egin beharko dio gaurko partida Itziarren. Lo aipatu duzu, Espainiako selezioaren deialdia jasota, aurre olimpikoan tokia izan dezake, saiatu bintza, saiatuko da, eta aleginduko da, eta uste dut horrek ere auskua eman diola, Mallorcakoari, ba, ari den bezala ere aritzeko lointekeen mesedetan. Bai, badakigu Gernikan berakin lan handia egiten ari diela, oso jarrera ona omen du entrenamendu horietan, eta berak ere, aposto intunean, Gernikara etortzeko aposto intunean, bazekin zertaz etorren. Jokalari gaztia, jokalari garaia, eta jokalari hauek askotan askuntza, bueno, beranduago iristen zaie, bere, bueno, maia honen amateko aukera hori beti berandugo ematen zaie, eta badakigu bakarkako lana bai goizetan, lan handia egiten ari dela berarekin, eta jokalari honek, ustez, urren urteta, ba, bueno, maia benetan, goi maiako maia erakutsiko du. Belaunaldi aldaketa datorlako bezala, beste? Gizonezkoetan ere gertatuko zaio. Leicester, estatuko selekzioari. Arrojo, irukoa. Behin, zakua irekita, haunditu egiten da zuloa. Na, gainea holako tentxo gabeko partida hauetan gainea konfiantza handiz egin daitezke holako jaurtiketa badakite. Naiz eta, ba bueno, jaurtiketaik ez lortu, errebotian ere hor konfiantza sari dila eta Belen Arrojon bere jarrera esautzen dugu. Partida guztietan sartu berak dana ematen du, bai errebotetan, bai kontralasoietan eta bar, eta benetan. Ara berriz, ze hiru asistentzia eman dizkion, orain arte Lori Itziar Aristi Muñoz. Eskubitik aurreneko biak, orain ezkerra aldetik, berdin zaio, baina ziurtzia izugarriarekin, eta ikusgarria dira pasioiek. Zango nuke, saskirak eta baino askozaz ikusgarriago da pase ikustea, eh? Bueno, bere lan hori da, eta jokoantu alatzein lana askotan jokantu alatzei batzu. Ara beste bat, orain pasionite faltazen. Festara gehitzeko, 41:20 eta ezkara 15. Minutura iritsi oraindik. Esan dako, ba, bigarren laurdenan aurrikusten genuen markagailua guztiz apurtu zitekela eta ikusi dugu. Momentu honetan dinamika oso onean eta jaurtiketa guztia lapikora. Bueno, eta ustez ikuskizuna ematen era berean eta horretarako pres dira, peintzat bigarren talde horretan sartu direnak erakusten ari dira. Outra vez a mesma história, drible, passe, bloqueio, vai nas costas. Não dorme, assim que ela passa vai cortar, dá um passo dentro. Está a ver aqui, o Valdi está com esta e esta está aqui, eu estou aqui. Mas está a ver um corte a sair sobre este posto. Eu estou a sair e depois ela abre e ganha a bola. Não acompanhes o corte. Quando ela sair, claro, cá, sentado nela. Se a bola entrar, então sim, sais ao jogador. Raquel Carol, vamos. Olha, os postos têm que começar a atacar, senão eles... Bueno, Baitziar Aristi Muñoz, 6 asistentzia eman ditu dagoeneko. Hoietatik 3, Nogaie Lori. Ikusgarriak. Baita, gainea, estetikoki ere politak. Bestaldera begiratuz, pasea eman barrun lekuan justo kontrako aldera begiratuz. Eta Aristi Muñoz, momentotan, oso gustora ikusten da, konzentratua, eta badaki ba holako partidak ere erabili behar ditula entrenamendu modun,
askuntza hortan jokalari gazte batentzat olako partiak oso garrantzitsuak izaten. Olatu ona harrapatu du azkeneko astetan talde gernikarrak. Gaurre Juli Wojcia ez dago jokatzeko, zerabakia badakizute hartu behar duela Mario Lopezek, edo Rountree edo Blake Dietrich edo Wojcia kanpoan utzi, hirurek ezin dute lehiaketan jokatu, Europako lehiaketan, no, baloia eskuratu, baloren jokalia, bere kabuz, eta baloia lehte gernikan. Jabetza galdu indu, bai, eman egindu, Olibaisek, ondoko marratik ateratzerakoan. Nogaielo asteburu 22 punturekin bukatu zuen eta berreskurak eta hortan ikusi dugu lehen esan duten aldaketa taktiko hori pikanrola hor blokeoan aldaketa egin dute eta lobera garaia hain garaia izan da tabeso guztoiekin baloia berreskuratu bosteko osorik aldatuko du Mario Lopeze Leister bost jokari prez dira kantxara ateratzeko Hau ere ikusi da, Partida baten, bosteko agointi bera aldatzea. Emakumezko partida baten. Gizonezkoetan ez da egin dinoz gertatzen. Loren, da, lok olako agia sartzen baldin baditu, dana esan dago. Lantzea aurpegi dauden aulkian. Denak irrifar, gustora, eta genion bezala, bost joklari prez dira kantxara atera, eta bosteko aldatzeko, Ia, bos minutu geratzen direnean atxen aldi dizteko. Roita zortzi puntu da honeko. Eta nekez ari da, lan nekez da izango du gainera Olibaisek aurrerantzean puntuak gehiago pilatzeko, Barruraino sartu dena, Juana Molina hor txatela jatu du. Markatu, itzia Aristi Muño. Zorantxe, agindutako aldaketa. Gogoa dute sartzeko kantxara, baina, karo, agindu eman gabe zaukan epaia. Horrentxe aldaketa. Bosteko agoiti dure aldatu du Mario Lopezek. Azken finean olako norriagokak entramendu bihurtzen dira eta Mario Lopezek argi du zein den helburua lehen esan deguna hainbat eta puntu gehiago lortu hobe eta jokalari guztiak implikatuan editu gaurko partioa Bueno, ea nola erantzuten duen bigarren bosteko honek zaparko dugu, ez da? A bera Erantzuna behar amandu, Roentrek Zendabiziko bit puntuak, Ipar Karolinokoaren alde lehiaketa honetan aurte Zeiaz ere, txandaka jogatu berrean izan zen Margaret Rountree. Osalbezek pasea oso luzea, eman dio Alfonsori. Zailtasun osan dia dituzte, blokeo guztioetan, blokeo ez zuzen asko jokatze dituzte, karreto negoera asko tabar, eta olakotan blokeo guztietan aldaketak egiteakoan. Errexegi defenditzen dituzte Gernikarrek beraien mugimendu eta sistema. Horretzaltzegoen bat falta. Epaiari begira geratu zaio Margaret, esanez, aizku, gutzada zer. Naiara gatzera, Ozete, Rautri, zabaldu nahi zionen Naiara diezi, baina ez zegoen toki horretan kokatuta. Eta ea, puntua pilatzeko gaire talde portugaldarra. Beti ere erabaki hori hartzen dute. Hor nahiara despistatu inda, blokeoa, markatu errebotea osondo itxi du, baina gero ez da jun baloia mila. Aldaratze luzea, atera. Pase Alfonso Jaso, Gonzalvez, ez, taurain errebotea errez, Jaso du militxe, pase luzea Dietriki. Balantzea egin gabe zeukan Olibaisek, defentsara biltzeko nahikoa denbora izan dute. Hala ere, Dietrik. Ozete, zain dago nahiara, bere txokoan, kutxunean, labur. Gabi Ozete, eta falta oso berando dirazi dute, ikusi dutenean baloia txijoala barrura. Orduan txadirazi dute falta. Bai, baina lehen esan dago. Ezin dira epaiak ere olakotan ezin dira erlakatu. Baina, falta baldin bada, falta lehen dago dirazi hori da. Hori da, eta azkenean, bueno, bitalde berain lan egite dutelako, eta lointe Gernika, kasontan, baloia ondo mugituta, bertikaltasunez. Olako mugimendua Gabi Ozete egin da, falta denean, falta da, ez da. Irukoa sartu Lentxiago, horrein laugarre puntua. Beste bagitzeko parada. Zanaiko zurra da, distantzionetatik, Maiorkarra.
bere alde esan barra dago, ba, nahiko meritua daukala, izan duen lesiotik aingoiz sendatu izana, eta berriz ere maila honean jokatzen ikustea. Zegotan, amar bat egun jokatu gabe, gogon izango duzuenez. Bilitzek errebotea kontrolatu, kontrara zoan dator berriz ere dietri, kies egin jobaloia, Naiara bakarri geratu da, ez du saskira begiratu nahi, Ozetek antolatu dezan erasoa, dietri, lehenengo ikutuan esan beharko dugari dela pasea ematen, aldaratzea Milicek jaso, ies egin dio ala ere, lurrean zegoen da Silbak embarazo ipini diolako jokaldi horretan, eta atera egin behar lointe Gernikak. Berroi tamabi eta hoi, hoi tamabi puntuko aldea markagailuan. Ondo ikusi du mozketa hori, Gonsalvesek eta Rodriguezek bukatu du. Ba, kantxan dauden onena dira biak. Ba, eta Rodriguez bera, goain, ateatzera esaten dugu mugimendua oso ondo irakurri du egoera hori, eta benetan saskiratze bikaina. Rontri. Errebote itxitazukan Alfonso. Rodriguezek atzera. Baina hor, normalean, amaitu garreko jokaldi hortan, eba, talentua falta dute gainetiko taldekide. Bilic. Zabalduta dute Dietrik, eta Naiara baloi eske dago, hortxe da pasea, ea, oraingoan sartzen duen altxasukoak, ba ez, lehenengoa sartu denetik, urrengoak utxe egin ditu. Bilic ala ere, errebotea pilatzen ari da, isil-isilik. Baina, Naiara kolakoa jaurte inberdiko, badaki guzten olako espezialista den, bere txokoa, esan dutzen, bere txokoan, jasotako baloi horiek eta behin baloia ondo mugituta jaurtik eta ona dira berarentzat eta imerrekoak. Ba, Radovitzek ez dut uste jokatuko duenik, gogoan izan Olibaizek biak zerritar dituela, biak Serbia, bueno, bat Serbiarra bestea Bosniarra da. Bosniarra ez da etorri. Radovitzek barazoak izan ditu berotarik eta gehiten ari zela eta ez du ematen jokatzeko dagoenik. Beraz, zortzi joklaren aurkari da Mario Lopezen taldea eta hori baliatzeko ikusten ari garen jokoa eta markagailua daukagu hemen Maloste. Gonsalves. Rauti jarri zaio orain aurrean. Horre etzokan irtenbide askorik egia esan. Rauti bera pasea jaso. Atzera Milici, ausartu da 6 metrotila hortitzen eta bete-betean asmatu du Balkanarrak. Puntuak esartu ordez, bere lana gaur, hortaula azpian, aldaratzeak harrapatzea da, zangoruke. Asistentza banatzen, benetan, sentu handiz jokatzen ari da Lointe Gernika, ia da defentsa ere ez dela oso handia. Herrik ez daolako. Baina taldeak erasoan erakusten den sentu taktiko hori, benetan, bueno, entrenamendu moduan eta urrengo partidu begira ere oso ondo etorriko zaio taldean. Ba, komunikazioa iazan zuzena da, eta denen arteko implikazioa ikusten ari gara, posteko bat egon kantxan edo bestea egon kantxan. Eta uste dut, martxa honetan, markagailua dagoen bezala eta hola iristi bagara, bueno, diferentzia uste da handiago izango dela 5 minuturen faltan, ba, ora urkian dagoen Marta Alberrik izango dula jokatzeko pare bat minutu gutxienez. Iruditzen zait. Dietri. Azken segundua. Iriparrez dago, altxasuarra, Dietrikek zorion dudu izan ere asistentzia Bostongoak eman dio, eta honen bestez, lehenengo zatiaren bukaeran, 49 eta 22, errez esaten da. Bai, errez eta beneta dinamik aldetik, joko aldetik, oso ondo, eta azkenengo jokaldi honetan ere, Naiara dien nola bilatu, taldeak nola bilatu duen ere, argi geratu da. Horrez zer esan nahi du, lehen komentatu ditugu gauza ezberdinak, kohesioa, talde lana badagola eta beraien arteko komunikazio hortan ondo landutako taldea badegula Gernikak. 100 puntura iristeko partidua du gaur, Lointe Gernikak. Momentuz, 12 puntu sartu, ez 12, bai, 12 puntu sartu ditu Nogailok, bera da saskiratzaile nagusia, eta gero besteak nahiko banatuta daude, 9rekin daukagu esate baterako, ba, Aristi Muñoren lana ere aipatu beharra dago, ze balorazioan ondo dago, besteak beste eman dituen asistentzia hoiekin eta lapurtu dituen edo harrapatu dituen baloi hoiekin era berean. Atsedenaldian 37 puntuko aldea dago Lointe Gernikaren alde.
Iuntzeko bederatziak izateko hamar minutu eskaz eta berriz ere hemen malosten gaituzue. 59 eta 22, baina momentu honetan, atzenaldian gaude momentu honetan, kantxara egin behar dugu, izan ere ondo asko dakizue datorren asteartean ETB-ek maratoia, urteroko maratoia antolatuko duela, eta ekimen horren barrean, lauteiaturekin ere bat egin nahi dute hemen malosteko zaleek, eta iztu zen ere, kantarentzako txanda une honetan. Gazteak entzen baditugu, beste guztiak ez ditunik abesten ikusten, Urratuta dukazu, eta estu zebestu. Bueno, hori izan da horrengo zemen atxen aldiko albistea. Laute jatu ere iritsi da malostera. Eta partidari dagokionez zer, goiti bera pronostikoa betetzen ari da, bere lana egiten ari da Lointe Gernika. Ikuskizuna eman dute Mario Lopezen jokalariek. Helburua garbia da, ahalik eta gehien zigortu Olibaiz. Izar nagusirik gabe daude hemen portugaldarrak. Da uste dut aukerare badula Lointe Gernikak, aurtengo denboraldian bertan Iorren aurka lortutako marka hori, puntualdeko marka gaititzeko denboraldi berean, Orduan 41 puntugatik irabazi zuten Gernikarrek. Gaurkoa ikusita eta lehenengoa 20 minutuetan ikusi deguna errepikatzen bada, ustez gain ditu dezakela. Estatistika gainetik begiratuta, Xabier, egia da zenbaki guztia aldea izugarria dela, ezta? Bertan ikusi ditugu portzentai benetan altuak eta horrekin batean minutu banaketa ere izugarri izan da Mario Lopezen aldetik. Minutu gehien jokatu dituen jokalariak 11 minutu jokatu eta denen artean banaketan di asistentzitan ere 22 jo alde hori asistentzitan ikusita dana esaten du horrek, ez? Horrek gero eragin zuzena izaten du portzentaietan, portzentai altu hoietan eta portzentai guztia bai bikotan, bai hirukotan portzentai bikainak izan dira. Baino taldearen jarrera aipatuko nuke eta benetan jarrera bikaina. Jakinda ere aurrean duen taldea ez dela bere mailakoa, baino helburu argiak dituzte, batetik entramendu on bada, baino gainera matematika hoiei erantzunez hainbat talde handiagoa lortu, badakite horrek zere eragin eduki dezake. Dudari gabe, bueltako partida hemen jokatzearena alegia gogan izan. Hor da Radovic, ez dago jokatzeko, mina hartu du berotzearik eta egiten ari zela, lehendik ere ez da lesioa ere baute zeukan, ze bere errikidea enuk esango, baina bai balkanarra denez Dusanic, hori ere ez da etorri, eta hau bakarrik falta ditzaion Olibaizi, ez? Aurten dituen bi atzerritarrak jokatzeko moduan ez egotea. Nolanahi ere jarrera aldetik etzaio besterik eskatu behar Portugalgo ordezkariari, baina maila alde handia dago eta hori azken baten kantxan ikusi dugu lehenengo zatia. Bigarrena hasteko prest eta alde hau handitu nahi dute etxekoek. Oraingoz 37 puntuko aldea dago markagailuan bigarren zatia hasi denean eta bosteko errepikatu du Mario Lopezek.
Baruti jokatzeko gogo horretan, kale eta atzera egin behar orain. 59-22 arratsaldeko 6etan hasi den partida aspali bukatu da Hungarian, eta Perfumerias Avenidak aixe menderatu du Gior. Giorre dagoeneko zeukan zereginik. Ozetek, Rauntri kaporatea nahi zuen erietik ekin jokatzeko, baina tartean sartu zaio González. Bertan Rondri konfunditu inda, hor botik ez duen eman behar, eta hor poste repetidor hori esaten dugun askotan goikalde hortan, hor botietan hasi ezkeo, jokalari txikiek baloia ikutu ezakete gertatu den hori. Afonsok ez. Dietik ez zabaldu, lo, nahiararen bila, datorren bezala lo, jauti. Iru metrotik nahi erara. Bai, eta lehenengo minututan ikusi dut modu, noain ere lok baloia ondo pasa, eta baloi gabeko movimentuak eta mozketak egin ez dugu, abantaiak errexari dialo. Dietrik, nahi ara. Eskubitik sarrera egin du Ozete, nahi ara, hau bai. Eta Iribarria berriro, eh? Eta ordezko guztiak zutitu dira txalotzeko iruko saskirak eta hori. Baina eta berriz ikusten ari garen irudia. Berantzat ari dira jolasten, badakite gaur berantza partido garrantzitsua izan daitekela. Urten gorrola, azkenen urtetan ere bere rola, espezialista rola izan da. Baina egia da minutu gutxigo ari dela jolasten, berantzat olako partiduak garrantzitsuak. Gainera, aurrera junda, urrengo jardunalditan da, nahiararen papera beti garrantzitsua izate delako, momentu oso konkretutan agertzen den jaurtik eta horiek beti eta urte askotan gernikan, saskiratze benetan garrantzitsua lortu ditu jokalari. Zazpi urte hauetan, 9 puntu sartu ditu dagoeneko eta guztiak, nondik, kanpotik hain zuzen ere. Iruiruko gozatu bai ditu, Afonso. Borroka jarretu du eta saria bintzat falta lortuta eskuratu du. Lehiaketaren seigarren jardunaldia eta azkena izango da. Eta ondo asko dakizute, 10 multzo daudela. 8 honenak final 16etara ez dira agertuko. Eta hor egongo dira beste pion. Pentsate, multzoko liderrak, non jokatu beharko duten urrengo kanporaketa. Eta hoien artean egongo da, iaz bezalaxe Lointe Gernika aurten, baina orain ikusi behar, bihar arte ez da zehaztuko posizioa nola egokitzen diren. Daia san, orain arte lau talde baino ez dituzte partidu guztiak irabazi, eh? Beraz, 40 taldetik lau baino ez egotea egoera horretan, esan nahi du aurtengo denboraldian behintzat, gauzak zerbait aldatu direla alde hortatik. Ez da itoreka gehiago ongo den, multzo batzutan behintzat ez dago. Honetan behintzat ez. Eta behar bada, bigarren zatia ez da egite hain ikusgarri izango den. Edo bostegonekin behintzatu baina hasiera, nahiko hotz. Irten da Lointek, 64 eta 24 ala ere markagailuan, hau da 40 puntu gotartea, ze... Esan dugu arestian ere, Olibaizi 45, 60 puntua garrapatzea kosta egiten zaiola, 60 uste dut mundu badala hori. Eta era jaso asko jasotzen dute. Bai, eta Lointek jarritzen du baloia sentzuan dizmugitzen. Egia da, saskiratze pare bat faiatu dituztela, baino taktikoki baloia azkar ari dira mugitzen, oso mugimendu erresa motza, baino azkarrak eta horre abantaia behin da berriz ematen dio Gernikako talder. Portugalgo ordezkariak partidurik ez duena bain zuzen ere Hungaria jokatu zuen. Naizetan, 14 puntugatik galdu zuen, eh? Pentsa, estua, esan dut, eh? Ze gainetikoan, 64, 24, 43 eta... 17 puntugatik galdu du. Eta gaur, hemen, ez dakit, zematen gati. Baina, martxa hortan, Perfumerias Avenidarena ere...
nola bai parekatu ditu loiteke. Eta marka gailuari begira ez da helburu itxusia, egun puntoiek lortzea ez da normala izaten, Gernikak egun puntoiek ez ditu normalan lortzen, eta gorko gunean lortzea, bada beste helburu bai armaiei begira, eta bai taldearen konfiantzari begira lorten polita litzateke. Egun puntua bitzat, ia zestu gogoan, aurten ez. Ja, bosteko ez du aldatu. Aldaketa laburragoa, iru. Mario Lopezek. Baita, jokalarien artean kombinaketak, egite ditun kombinaketak, kargi ditu Mariok, eta bere zergatik izango du, baina Molina Aristi Muñokin batea beti. Beti, hori da, hori da. Normala den modun, jokalari gazte bat, eta ondoan, Molinak ere jokantolatzei lan noiek ere egin izan ditu, beste urte askotan, bai hemen eta bai Galdakaon bertan. Eta Aristi Muñontza ator, laguntza hona izan daiteke, momentu askotan, baloi egotzeko orduan, eta bai. Guain, lehenengo zatien erakutsi du Aristi Muñok, ez duela horren beharrik, eh? Gaurkoan ez, egia da, gaur eroso ikusten duela, kantxa gainean, pase ederrak, asistentzia ederrak, baino ondo datorkio beti olako, eskarmentu handiko jokalari bat onduan, laseo jolazte. Oain ez dauka no, lo barkatu eta rompri da referentzia hor taulazkian lotura egite zan bilbotarrak. Eta Molina eta Bea nabarmendu dira lehenengo zatian, ez? Molina ez du asko aipatu, baina isilik 10 puntuko balorazioarek eta okagu. Hortxe berriz ere jaurtik eta zeneko segunduan egin beharra zeukan. Aristi Muño azkarrena izan da hor, baloia eskuratuta. Eta begira zari dien esaten, baloia bikain mugitu dute, eta nahiarari berari ari dia esaten jaurtik eta egiteko. Egia da nahiarako biru jokalditan aukera izan dula, eta pase bagillo emateagatik azkenia, horre egon daitezken erreferentziak, eta aukera jaurtik eta egiteko galdu egiteko. Zein da kapitaina talde honetan, nahiara? Beraz, zen iman Marseillo pasea, nahiarari. Bazionite, elburu bera da, elburu bera zen, baina ikusi du jarretu berzuela. Zezaizuen kanpoan altxasukoa. Eta talde honetan, Rodríguez González, González Rodríguez, eta beste zer gutxi, Zorotxak egitekotan egonda, baina zaindu du, lehenabiziko pauso hori, González. Itziar, atzera berriz, referentzia barrua baloia pasatzeko, Itziar ezeuka saskirak eta baina nahiararen biari dira. Nahiararen pila dira berriro, hoi ditzen aukera txarra. Horrengoan baloia estu garre modun heldu eta minan biari daiten Rondri bera ere horre. Jaurtik eta libretako marra gaineti, berak baloia oso ondo mugitzen du alde batetik bestea eta horrek taldeari abantai ematen dio, baloia alde batetik bestea mugitzen duten momentu. Eti jokalari emato batze dute, jaurtik eta hori lortu. Aukira, joan da, egia esan, estadistikari iso egiten badiogu, ez da gehiagin nabarmentzen, baina jokoan daukan eragina Rautrik, beti da positiboa. Positiboa eta bera eskarmentua olako egoeretan erakusten du, eta bere rola urten zinden, bera kargi du, eta olako iparamerikar jokalari bateko hori ondo barneratzea, ondo onartzea, entrenatzaik ere eskertu egiten dugu, eta bere kasua bera kargi du, eskertako dagon, ligan minutu gehiago jokatzeko dagoela, Europan gutxio jokatu du, eta badaki taldeari zer eman barria, dinamismo horta mugimendoietan, zentzua ematia joke taldeari, entrenamendutan ere badakigu taldeari kompetitibida aldetik oso maila altu ematia dola taldeari, eta bera hortako dago talde honetan. Jokari maitatu, Araskin izan zen bezalaxe, hemen Gernikan ere Galdakaon bertan ere. Hori da, hori da. Ibai Zabalen, eta hori samar nizuna intzuzen ere, Ipar Amerikarra daela, aipatu duzu, baina Ipar Amerikar euskalduna esan hori genik, ze hemen egiten ari den bidea ikusi besterik ez dago. Bera oso gustora mendabil gure lurraldean, eta ia da hiru euskal taldetan ibilitako jokalaria eta urtetik urtera honea bueltatu eta oporretan ere denbora asko hemen pasatzen da. Janaria izango da, Aitor. Edo arraia. Kostalde agertu da holako.
Iruita sortzi eta goita ze bien bitartea markagailua. Berroita piputuko aldea, rojo. Kantxara sartu da. Molina. Hori eske itziar Aristi Muño, zonakako defentsan. Olibaiz, tarteka ari da defentsa txandakatzen, hori ere espero zen, kontuan hartuta ze egitura duen talde honek. Itziarre baloia utzi nahi zuen. Aldaratzea jaso duena Gonsalves, atzera berriz. Afonso, Gonsalves iutxi, blokea indio Martinsek, baina rojo, lehen ere txapela ipini du lehenengo zatian, antzeko gainera. Denbora aurrera doa, Gonsalves enola doala gauzatu bertzuen jokaldia, airean jaurti eginda, jaurtze bukaeraz, ez du jaurtik eta horrek ustaia ikutu. Eta rojo bikain, bere jarreran, txapela jarri eta horren ondoren ere jarraitu egin du baduaten kontrako hori behar den modun defenditzen, intensitateakin, taktikoki ere distantzia horiek behar dien modu mantenduz, da benetan neska jarreraldetik ezin hobea jarreraldetik. Amairu puntuko balorazioarekin, daukagu Granadakoa. Eta Milic lehenengo zatian egin ditu saiakera ugari urtaulazpian, gehiago zela jakitun. Bigarren zatianetan behar bada, ba, izan ditzake orain minutuak, puntua pilatzen hasteko bide batez. Giorren aurka intzen partidua gogora etorri zait. Bai, gertatzen agorko lehentasunak beraien jokoa beste, beste batzu dira. Nahiara bilatzen ari dira, Itziarrek ere bertan protagonismo handia baloia manejatzeko eta mugitzeko ordun. Eta uste, eta horrek ere taldearen heldutasun mailare erakusten du. Oraingoz behintzat ez dugu horta ba, jokalarien bat ikusten estadistikei begira da jokalari bat, baizik eta danak ari dira, bueno, minutu gutxiago izan dituzten jokalari horiek jokuan integratu nahian, sartu nahian eta ustez helburua argi dute eta hola daramazkite minutu asko. Milic, baten bat zabalduko da, zabalik zegoen Molina, iru segundu, ba, jaurti egin parto bitzera Aristi Muñoz, ez du atxirik izan. Erasonetan Milicek uste segundu batzu izan ditu baloia eskuetan, eta hortxe ja bukatu da, iaia erasoan zegoen aukera, ez? Bai, baina oso eraso gutxi izan dira, benetan aukerak eta txarrak. Bai, bai. Dutena. Eraz, bueno, olako partietan, normala den modun, olako akatsa. Talde akatsak ere eman bardia, baina egia da orain arte behintzat akats gutxi izan dela. 43 puntugatik ari da Lointek Gernika agintzen markera joan. Hirugarren laurenaren bukerera hurbiltzen ari garen einean. Ze, epaile zer. Bai, barre dit edo, bai epaiak eta bai berak, biek... Eta txaloak, eh? Afonsori txaloak, zaleak. Mazionik. Bakar izan. Bueno, irten bide hobe izan da, eh? Bikoa eskuetan zuka Mazionik telefoniarrak eta arrojo bezan du ez. Di eman, di presna bolako, gatillua presaukat, hau egiteko. Uste beraz dela konturatu eta oso mekanizatuta dute mugimendu hortan ez da konturatu atzekaldean ez duela inor. Bazekin kanpoan jaurtitzaile bat topatuko zula eta hori indu. Já dois jogadores. Só que sinto que às vezes faço muito isto e a minha está sempre sozinha, estás a ver? Isto é que tem que entrar dentro. Mas isto aqui, um bocado de pressão e passa os jogadores. Mas não há tipo, o problema é que não há tipo, quando ela só vir sem a bola, ainda estou a colher. Estás a perceber? Nós temos duas opções. Este corpo está a ser sozinho, não, o de cima não tem de entregar o bolo. É que ela está só a partir. O de cima está com bola, mulher. O de cima está com o de cima. Estamos a não, falar do corpo. Mas este corpo agora. Opa, este corpo. Isto é aqui, é este corpo aqui. Não, é um corpo aqui em cima agora. Caralho, pá! Estamos. Vejo isto na tabela e vou ver se ela corta. A bola vai entrar dos lados. Bora, pá! Ene Maria eta Jesus. Oida sesioa. Bai, eta meritu handia du talde honek. Lehen markagailua berpasatu ditu. Eta egia da jaso dituzten zartakoak markagailuan jasotako hiei erantzunez. Beraien jarrera hori eta taldea behar den modu mantentzea ez da erresa edozien entrenatzaileantza, gainera jakinda
ez dela taktikoki erantzun dezake daitekeen gauza ba, baiz eta talentua eta talde honek du maila, ba behar bada ez dela lehiaketa hontan ibili beharrekoa, eh? Oi hartu intzaio kapitaina, Rodrigo González barkatu entrenatzaileari eta horritza oso ondo ulertu du, karaiu. Ene. Dena den inoritzaio horrela galtzea atsegin eta Arritzen du, zutik, aserre, González jauna. Defentsa estutzeko eskatzen. Molina bakar-bakarrik. Ez, González-ek asodu baloia zuzenen etorri zaio. Laugarrenez, ari da Europako lehiaketan jokatzen, Olivais, Coimbra iriko taldea dugu. Iria undia, Portugalen. Zagia san, aurtengo bezelako denboraldirik. Aintrak etxik ez du burutu. Eka horre motiboa ditu ze bi atzerrita falta ditu taldea. Iruro gita mairu eta goita zazpi. Takite berroi puntura ditxiko diren, eh? Baina... Zaila, ze gaina fisikoki nekea ere agertzen badoa. Eta, bueno, hasiera baten erakutsi duten sentua, jokortan eta intensidadea apurka-apurka badoa. Normala den. Itzaltzen, normala den modun, gaina ikusita oso jokalari gutxikin ari dela jolasten. Errotazio gutxi eta azken finean, ba neke fisiko horre ere agertena hemendik aurrera ziur. Lointegek egun puntuak lortuko ditu, bide honetatik jarraituta ze beste 25 behar ditu eta oraindik baia 11 minutu geratzen dira, eh? Partidua bukatzeko. Arrojo. Aurrera egin nahi zuen, baina ondo itxi dio bidea Rodríguez-e, Molina, ez, nahikoa demora izan du, Milic, eta Milic-ek nahi betula gutatu du, errebotea behin eskuetan izan da. Irurita mazazpi eta goita mazazpi, berrogeita mar puntuko aldea markagailuan eta mar minutu geratzen dira bukaerera iristeko. Ezinean, Afonso, eta laurden honi bukaera egokia. Ipintzeko parada du Lointe Gernikak. Beste zazkirak eta balortuta. Elburua zein da, laizte jakingo dugu. Zabaldu, Itziarre. Wow! Hau agarri portezuen bilotarrak. Lauro gigarren puntua. Lauro honen bukaeran. Azte pozik dauden denak. Gazteenak lortu duen elburu horrekin. Ze partida jokatzen ari den. Baliatzen minutuak. Eta denetarik egiteko gai da. Hain zuzen ere, lauro gehi puntu, eh? Ba, eta datuak ez ditu aurrean, baina egia da, Gernika, Lointe Gernika, goi mailan dagoenetik, esango nuke, garaipena hau zabalena tandien izan daitekela, ez da normala olako marka gaioak ikustea, eta gaina, intensidadari porzentai altuak ere erakusten ari dira eta benetan, noentxere ikuseo, iruko jaurtiketa bata bestan atzetik, dinamika onakin, eta helburua lortuta irudi ona, intensitate ona eta markagailuan ere alde handia izango dela. Vale. Este corte itxi. Apoya en el mismo lado. Cuando Nai está haciendo esto, apoya en el mismo lado. Nogai estira, triple de Nogai, Nai sube y triple de Noga. O balón en el medio aquí. Vale, a Belén, ¿de acuerdo? También podemos jugar alguna vez vueltas abriendo al 4 fuera, ¿vale? Para crear superioridad y tirar de la esquina que no hemos jugado. ¿Sí? ¿Por qué la defensa no estáis cambiando? En los bloqueos indirectos. Estos bloqueos de aquí no los estáis cambiando. ¿Cambiarlos? ¡Cambiarlos! Que quiero llegar a mis match aquí para jugar trap. Y las rotaciones. ¿Vale? Seguimos corriendo, ¿eh? Aurreko astean Hungarian 70-74 irabazi eta gero. Gaurko partidak ez dauka garrantzirik, sailkatuta dago Lointe Gernika aurrengo kanporaketarako. Final 16-etaren atarian Juanetoniko kanporaketa bat jokatu beharko du, iaz bezalaxe. Eta helburu bakarra da, ba, ikusten ari garena. Aurkaria jipoitu, ze sartu eta hartutako puntu aldeak emango dio 16-etan esartzeko parada. Ziurrenik, ikusita orain arte behintzak gertatzen ari dena beste multzoetan. Eta bihar arte ez du jakingo hain zuzen ere Juaneko partida etxean, eo kanpoa jokatzen duen 16-etan sartzen baldin bada
Ilaren 19an hemen bertan jokatu beharko du. Barkatu bai, hemen bertan eta bueltakoa urte hasieran, hau da 9an urtarrilaren 9an kanpoan egokitzen zaion aurkariaren kantxa. Ketuzte markagailu hauekin beste ezer gertatuko deni. Eta berriro ere hasierako plantamendutan Mario Lopezek eskatutakoa bere taldeak egin egiten du blokeo guztietan aldaketa, orain ere erasoan pertsonala pitatutakoa hori ematen du behintzat, bai, eta aurreko jokalditan blokeo guztietan aldaketak eginez, bueno, hori ligan ez du hainbestetan ikusi, baino bada ere beste rekurtso da gaurkoan entrantzu nahi duten. Entenatzaile portugaldarra ikustekoa da, eh? Tarradovitxeko gain, bai, txandala oiti bera jantzita, espalitik gaukian eserita dago. Euren izarra. Serbiako selekzioarekin aspaldian emantzuen zer esanaz, dagoneko 30 urtere bueltan da. Lauro gehi eta goita zazpi, berroita iru puntuko aldea marka, berroita mairu puntuko aldea dago marka gaiuan, arrojo taulazpian. Iba zaio, ala ere. Gozalez egartu, arrojo gutxeindako baloi hortan, aldaratzea. Rodríguez. Ezinean dabiltza oso jokaldi zailak eta egia da lehen esan deguna mailari orain gehitu egiten zaio nekia eta fisikoki talde portugaldarrak ezin du gehiogan. Nahi bezalari da batera eta bestera baloia eramaten Loite Gernika. Egi behartu du sarrera Juana Molinak, bea uste kontudatu dela. Eta Mario esaten ari zaio, bai, oso ondo dago, baina begiratu bestaldera zein dagoen bakarrik. Eta denborarik ez, jokaldi hau jokatzen. Hori da. Amarren bakarra. Alez dupa. Hortako ere ez du denborak eman da. Rodríguez. Arrojo gainera zetorren, eh? Ziztu biziak. Hacia kokatu da horreko defentsa. Alvesena ez. Ondo itxi du errebotea beste behin, Belen Arrojok. Aldortatik lana betetzen ari da. Arlo guztietan agertzen ari da gaur Granadakoa. Partidua proposa du horretarako. Eta lo ere gehitzeko gogoarekin dabilela iruditzen zait. Eneitia, behonde jola, eh? Bai, halako jokaldiak askotan oso ondo egiten ditu, baina egia da gero zailtasunak izate ditula. Komplikatu egiten du buka, baina. Baina saskiratza lortzeko, zentimetro aldetik ez da soberan ibiltzen da, eta normala denez, ba, askotan bat ditu lortzen, baina gaurkoan hori ere lortu. Zabien artean lortu duten, hau. Hor nahi genuen jauzea ikusit. Nahiaren burutik ez da egizte pasadan, eh? Baina behar bada, bueno, nik gora botako dut eta ahi egizten dalo. Intentzio hori da oso politia zen, eh? Bai, eta nahiara gorkoan gustore ikusten dugu kantxa gainean, da, disfrutatzen, da, bueno, disfrutatze hortan, ba, olakoak ere gertatzen. Jo, ze txaloak, guztientzat, eh? Jokoa politia delako, azkeneko defentsan bai arrojo eta itziar aristi muño nola jouten baloiaren bila kontrasoa antolatzeko bali izan duna. Dazke minutu bukare edizteko. Ia, zira-ziratik izan du partida Patrikan, zepigarren minuturako ja amar eta biko emaitza genuen hemen Malosten. Eta txaloak jaso ditu hain zuzen ere, hor ikusten ari zareten Marta Alberdi. Iaz ere izan zuen aukera minuturo batzuk Eurokopan jokatzeko eta gaur eta hasieran esan dut bi edo hiru izango zituela, baina zazpi. Bai, eta normala da. Mario gere badaki apurka-apurka, ba bueno, beti datozen jokalari hoe sartzen joan bar diela, badaki hemen zenba gazte dagoen Gernikan momentuetan saskaloa jokatzen eta etorriko dienak, eh? Etorriko dienak eta beraientzat jokalari gazteak apurka-apurka agertzen astea garrantzitsua. Desorekatuta erori da Belen Arrojo,
Baloiaren bila jodu falta egin duenak Mendesek. Baina desorekatuta geratu da ora irean Andaluziarra hortxe. Eta min hartzeko boleto guztia zitun, eh? Fibrankak. Bai, gaztetan gimnasia rimika olako ere olakorik ere igual eginda izango dako gara da, egia da Belen Arrojo tan amateula eta askotan errepikatu dugu bere bai fisikoa eta batez ere jarreran erakusten du baloi guztitara zutela eta berriro ere behira erroten basu du berak eta azken baten bi puntuko aizan batzena iru puntukoa bihurtu du. Taldeari asko ematen dio, bigarren aukera asko berreskuratzen ditu eta talde batentzat olako jokalari bat izatea, askotan aurkitxotik irtetzen den jokalari horietakoa, taldeari energia handia ematen dio. Dudarik ez. Zartara etorri da Martinsen utxori, Arrojo gainan zeukalago. 6 minutu ditu Olibaizek 40 puntura iristeko eta ez zaite iruditzen lortuko duen. 34 minututan 29 sartu baditu, hau ere marka izan daiteke, eh? Arrojo, kanpora zabaldu da Alberdi. Aristi Muño. Gonzalezen aurrean. Pasea zegokin ari eman dio. Baina justu momentu hortan buelta ematen ari zen Arrojo eta esku behar detezela ikusi. Bai, baino, itziarra biztu muño, emandako pasa perriro ere izugarria. Belen Arrojo, hor blokearen jarraipen oso ondo egin du, baina egia da beste pausotxo bat eman batzula. Oen lo dago kantxan, eh? Bai, ikusiko ditugu pase horiek eta lehengo jokaldiak behar badare bai. Bai, baina itziarre gangeluak bikain topatze ditu, eta behirea, nahiara diezek ateatako pertsona da. Aldiz loitekek 15 puntu behar ditu 100 puntura iristeko langa hori harrapatzeko. Zagi de azteleragailua jetxiko duen. Ze Dietrik esate baterako aspalditik dago da honeko partidutik kanpora hor aukean eserita, ez dago bere beharrik. Daizu zen ere gaztenek dute orain aukera, ba minutu hobe baliatzeko. Ze aldea ez da gutxituko. Saltza guztietan dago, iztia. Guztietan. Horra, baloiarekin. Lok blokeoa eskaini dio, baina Naiarak baloia eskatu du mozketa eginez. Lorek zate pasea, jarraipen hortan, egokia zen jokaldia. Bai, hor behar bada pasean indar pixka faltatza, baina 45 graduko pick and roll horiek oso ondo jokatzen dituzte. Bai. Eta Lok oso ondo irabazten du espazio guzti hori. Behar bada Naiararen pase horrek indar pixka gehiago bat. Ez da hor, pasea oso gaizki manda. Itziar, gelitu behar izan du. Lo etorri dadin. Doain, blokeo eskatu dio. Eskatu dio Mazziniti eta berari. Lorekin lotura eginez. Honek zabaldu. Kampotik ez dago momentu ze jaurtitzerik. Baloi askuratu du Itziar Aristi Muñoz. Mazziniti zabaldu da, baloi eske. Eta denbora aurrera dihoan alegia. Eta hain daude, sistema erabili nahian, pentsatzen, ez dutela zenbat denbora, jabetan zenbat denbora falta den, konturatzeko astirik ez daukate. Bai, eta holako partea errexetan askotan hori gertatzen, eh? Taktikoki sistema jokatu nahi, eta sistema jokatu baino jokua interpretatu inbar da, eh? Eta momentu honetan, sistema baino argi dago, bibiren kontrako egoerak sortarazi behar dituztela, eta hoiei, etekin atera. Lo, Naiara. Bien. Zekeinu adirazgarria indien ordezko egin. Eskuineko besoa zabaldu. Berera ekarri, hortxe ikusiko dugu berriro. Jokaldiaren bukaera eta ospakizuna. Ez dugu ikusi. Polita izan da irudia. Aurkira behiratu da esanez. Hemen hau.
Lau minutu da marre segundo, bukera iristeko. Juana Molina, Itziar, Aristi Muñoren ordez. Carlos Aparra da. Diei. Bai, eta orain Juana Molina ikusiko du jokoanto latzaile lan hoiek egiten. Normalean aurten mintzat eskolta egaleko hortan gehiago erabilizatu Mario Lopetek, baino badaki demoraldean zehar beharrak agertu ezkeo Molinak ere jokoanto latzaile lan hoiek askotan egin izan dut. Ba, Mario Lopezek dagoeneko usteet bere burua zebet eta ikusten du alde honekin markagailuan, ez du sarraski gehiago hori nahi, hori ematen du behintzat, eta orain ba kantxan daudenek diskutatu dutela. Hogeita bi puntu sartu zituen asteburuan ligan irabazteko Nogaielo, horrena izan zen arlo horretan, eta gaur ere nabarmentzen ari da Mallorcakoa Belen Arrojorekin batera. Lok amasi sartu ditu, Belen Arrojo galdiz, amabost, bost puntu. Alberri, astuna gero, zan ere, zutizte duen, zaleak, txauluk ere bai, eta aukia ze esanik. Ha, eta mugimendua beraren txate bai, bai. Eskatu dute, eta bueno, mugimendua oso ondo blokeoak oso ondo aprobetsatu du, eta horrek jaurtik eta nahiko erresa egiteko aukera albideratu dio, baina bueno, ziur nago geratzen den hiru minututa, beste jaurtik eta batera ikusiko begula, ze aulkitxotik ere bertan bai laguntzailea, bai jokalari guztia, berari baloia mateko eskatzen ari dira. Txeko labela ipatu dugu lehenengo zatian, eta txeko labela ere betetzen du Marta Alberdik, eta gorputza dauka, presentzia polita bai, bai. Egaleko lan horiek, eta ez hori bakarri, teknikoki ere jokalari honek baditu bere gaitasunak, jaurtiketan ere beroketetan askotan ikusten dugu, eta jaurtiketetan portzentai nahiko txukunak, eta, bueno, jokalari guzti bezala, honi Marta Iberari falta zaiona, minutuak atxaganean, eta burka-burka, bueno, akatxetatik ikasten jun, eta bere garapenerako, askuntza ibilbide hori, apurka-burka sortzen jutea. Trebakuntza, azken baten, eta hori izango du aurrerantzean, baina poliki-poliki inberreko pausoa da. Molina, honek poza ematen du, ikustea, iaz gertatu ditzaiona, eta nola osatu den. Aera, Itziarren pasea errepikatu duren Juana Molinak Lorekin. Barkatu Marta Alberdi. Laurogeita amalau eta goita maika, bi minutu terdi, sei puntu berritu, egun puntu golanga gaititzeko Lointe Gernikak. Naikoa denbora, hiru eraso. Bai, eta lehen esan dutu, berak emandako pasea, azken finean, olako jokalarientzat ere entrenamendutan, eskarmentu handiagoko erreferenteak ondoan izatea, eta beraien aurka entrenatze horrek ere asko launtzen die, eta pase bikainek guzu. Salto egin gabe, kendu dio baloia, Gonzalvesi, Nogaielok. Hor blokea ondo eskaini dio, Mazionitek, Juana Molinari. Ea bigarren ausartzen duen, nahiara ez ba. Aurrekoa behar bada presaren presa segindu. Hau erosoago zuen. Bai, eta mugimendu oso estatikoa, horrez da erritmorik egon, eta nola bai, jaurtik eta lortzeko, minutu askotan ikusi dugu joko hori da behar dena, ez? Baloi gabe mugitu, behin baloi abarru aldea hortara sartzen den momentu, mozketak, baloi mugimendu azkarra. Eta orain, ikusten dugu moduen ere, taldeak ere zehosertxo erritmori jetxe egin du. Eta penalitzateke, geratzen dien bi minutu hau eta, ea posible duten, egun puntoi elortzia. Eta zapore hon batekin amaitzeko aukera duten. Marka ezarriko du dudarik gabe, aurten ezarri zuen diferentzia nagusiena Giorri berroita bat puntuatik irabazita, eta Estelao falta ditu minutu terrian Giorren aurka lortutako alde hori
gainditzeko gaindituta dauka un honetan, baina agina beti ere izaten da pozgarria zure taldea hain urrutira iristen, langa hori gaitzen alegia. Alberdi agitzen, Masionite, kapora atera da Molina. Keinu bat egin dio Nogaieri, oblokera iritsi da. Mosketa agintzezan Masionite, baina ez da azkar ibili. Alberdiren falta. Bai, eta horreko baloi galdu hortan mugimendua ondo egindakoa zan, baino distantzia gutxi zegoen bi jokalarien artean, da olako paseak, ba bueno, normala de modun, defentsa tartean sartu ezkeo, zai izaten da baloia pasatzaietek hartzai hortara iristi. Olibaizen, Dusanitz eta Radovic gabe, Bibalkarnirik gabe, honena, jaurtik eta libreak sartu dituen Rodríguez antolatzailea, antolatzaile portugaldarra. Ia Uruguaiko liga ezagutu zuen. Alberdi, puntuen bila zutitzerakoan Gonzalvezek luzatu du besoa. Dorte segunduko jabetza. Dabe pentsatzeko da Martaren aldera egingo dutela erasoan. Alizan ezkero jakina. Iruko alegina, ez. Rodríguez, niñatuta geratu da Gonzalvez atzean, kolpe batzoka. Tartara eten egin dute jokua. Seigarren belarrondoko hartuko du Olibaizek aurtengo liga honetan. Hortxe lega de baina ukotuarekin astindu du ondo, Lok. Falta zitzaiena, hurrengo partuetako jokalari gutxikin dabiltza eta holako taldeak hain roster motza izan da edozein gaixotasun edo lesio zen holako eragina du holako taldeetan. Perfumerías Avenida en marca Ondudeza, que lo integernica, ¿eh? Tal León en aurrea. Rodríguez. Veas, ahí está una iduri. Ahora en gozés. Aldaratzea jaso arren, ezin jokaldia gauzatu Portugaldarrek eta Perfumerías ekiruroita bat puntu bat ekirabazi balin bazion. Eligia honetan, oligaska honetan. Loite Gernika gehiago egitu, irurogeita bigatik irabazi, laurogeita masei eta hogeita malau. Dudari gabe hau da errekor denboraldia, ze Ungariarrei berrogeita bategatik irabazi,